Nik dekodan loaren nahasmendua erritmo zirkandianoaren alterazio bat da. Erritmo zirkandianoaren alterazioa da, azkenean gorputzak behar dauz dekoz biorritmo batzuk, bai hitzartuta egoteko eta bai lotan egoteko, eta orduan hori edo zerrengatik aldatzen baduzu, gero ezin dozu ondo lo egin, ezin dozu ondo bizi, ezin zara, azkenean, dana nahastu egiten da. Nik orain dela 17 urte erizainan naz, txandaka ibilinaz, bai goizez, arratsaldez eta bai gauez. Horrek zer esan nahi du, iaia egunero, ez dela 6 ordu baino gehiago lo egiten, eta nahiko txartu egin dut betidanik, baina orain bi seme eukita txarrago. Gaztea zarenien, pizkatxo bat nabaritzen dozu zure bizitza kaotikoa dela, ez? Inoiz ez dozu ordu berean bazkaltzen, ez afaltzen, ez gozaltzen, ez lokartzen, ez? Azkenean, biorritmo aldaketa horiek eragiten dutzuena da gauean zerulak berriztatzen duguz. Eta ez baduzuz berriztatzen, horrek arazoak sortzen dizkio zure gorputzari. Nere kasuan, tumore bat agertu zen. Bueno, bi, konkretuki. 33 urtekaz bularreko minbizi bat izan nuen, egia da nik alterazio genetiko bat deko dela, baina esan ziren, ziur asko erritmo horiek apurtzeagatik, minbizia nire familian baino lehenago agertu izan dela. Nire familiak kasu pilo bat egon direz, baina danak izan direz menopausiaren ostian, eta nirea 33 urtekaz. Orduan, egia da, nabaritzen dozula zure gorputza ez dagoela ondo. Eta erritmo aldaketa horiek ez direla naturalak, ez dakit nola esan, ez? Eta, eske gauza ondoriak daukiez. Etxeraltzen zarenean turno baten ostean, saiatzen zara lokartzen, oso zaila da, eta esnatzen zarenean dekozu gorputza resaka moduan. Horrek esan nahi dau, azkenean, zure gorputza ez dagoela ondo, ez? Zaude deseroso, ez zaude, ez dakit nola esan, fina, ez? Osea, zauzko lokartuta, goibel, dekozu kristolako pizza eta pasta jateko gogoa, ez? Gero bai loarekiko arazoak batez behasi ziren minbiziaren ostean. Baina ja semeak ipinituenean ja izan zen ja hori lakatombe. Ze asko gustatzen zait lokartzea, asko pilo bat. Ontxe bertan egia da ez nagola beharrien, eszedentzia hartu dut irailer arte, nire umeak zaintzeko, eta osoin egiten dut gutxi gora bera 6-7 ordu eta ezote egiten jarraian. Zenbat eta arazo gutxiago, hobeto egiten dozu lo beti. Naiak lorez jantzi dira, kolorez bete dena, uda berrean duda. Jende pillo dago orfidal, lorazepanekin, ez dute ondo lo egiten, eta jende gazte askok, ez? Uste dut, gure bizitzan zehar importantzia asko emoten dutzegula asko bizitzeari, ez? Eta ez hainbeste loari, eta asko behar dugu loa, gero ondo bizitzen jarraitzeko. Ari naiz indar berritzen